talde bakarra egonen dela da, bi musikari ziren dira, gitarra palean basuan Mathieu Aramburu, kanbokoa, apartarra, eta Txomindu alde, nire etxetik edo dena, txigora bera. Horiek izanen dira bi musikariak. Handien txemiak. Tabalari eta kantari. Eta bateriak, bai. Orduan, hori, gehien bat errobiren batzuek galdetzen zuten, ez egin ondo duzu errobi akustiko, eta ez, errobi, azken garriko, errobi, eta gero kantuak, nik kantako dut Michel Abeiruren kantu bat, eta zik ineditua dena, grabatu nuen azken diskoan, eta hori Michel Abeirurena ere azpimarratzekoa zen, ez bakarrik iparraldean, baizik ere Euskal Herri osoko kantagin zen eragin handia izan zuelako. Eta kantu hori Maialen Errota beherekin, zinez bost ederra duen kantari batekin kantatuko dut. Eta bestea, saiatuko gara, kokero zaharrak biziarazte. Eta ere, Kantiruti deitzen da talde bat, Benafarratik etortzen dena, Baigori aldetik eta etortzen den taldea, Kantiruti. Eta horien berzitasuna da, diruak uste dut, estatu batuetan sortua diela. Orduan, handik Baigorri aldetik joan ziren hartzain edo imigratu batzuen arabak dira. Guraso, bai. Eta Mikel Erramuzpe ikusten laguntzen gitarrarekin. Mikel Erramuzpe izan da ere, bera izan da aspaldiko urtetan eskual kantua laguntzen eta artista bai potiko neskatila gizon eta emazte laguntzen bere lehen urratsak egiteko eskual kanta egin zen eta langile fina, Mikel Erramuzpe. Eta aipatzeko ere talde hirukote bat, Kalakan deitzen dira, deretariala, gutarrak eta basena apartarrak, eta gauza zinez berezia egiten dutena, batez ere perkusioak erabiltzen dituztelako, eta ahots konponketa berezi batekin, oso gauza interesgarria egiten dutena.